Kaixo, gaur hasi gara jardunaldiak larrialdi klimatikoari buruz hitz egiten, eta orain bigarren panel honetan begirada ireki nahi dugu zibilizazio krisari buruz hitz egiteko. Como decía, en este segundo panel esaten ari nitzen bezala, begirada ireki nahi dugu, ez diogu bakarri begiratu nahi krisi ekologikoari, baizik eta baita ere begiratu nahi diogu baita ere krisi zivilizatoriorari. Ze dimentsio dituen gaur egungo krisiak, bizi dugun pandemiak erakutsi digu, krisi hau ez dela bakarrik ekologikoa eta soziala, baizik eta baita ere sanitarioa dela, zaintza krisia ere badela, baita ere krisi demokratikoa, autoritarismo eta militarizazioak erakusten duen bezala, giza eskubideen krisia ere bada. Horrela frogatu du nekropolitikaren ideia zabaltzen ari dena sistema kapitalistaren barruan. Eta gaur, bigarren panel honetan, 3 hizlari izango ditugu. Eta sakondu egingo dutenak dimentsio desberdinen begirada honetan. Lehenik eta behin Amaia Perez Orozko izango dugu, begiradaeko feminista eskainiko digu, eta horrela planteatu ahal izango dio alternatiba bat krisi zibilizatorio honi, beti ere proiektu kolektibo batetik, komunian egindako bizitza bultzatzen duena, eta saiestu gabe gatazkak, baina planteatuz baita ere proposamen ugari. Hau da, bizitzatik eta bizitzara begira hitz egiteko, bigarrenez Janaina Estrontzake dugu, bera Brasildarra da, eta ego ipar egoeraz hitz egingo digu, ipar ego perspektibaz, klima justiziaz ere bai, eta baita ere gozea, hotza, gaixotasunak eta deshumanizazioa egiten duen krisi honet ni buruz hitz egiteko idea batzuk planteatuko dizkigu Hodei Ertzean beste zibilizazio bat ere izateko, eta amaitzeko Damien Thompson izango dugu. Europar Batasunatik hitz egingo digu gaitasun politiko falta horretaz, benetan egoera klimatikori aurre egiteko eta baita ere krisi zibilizatoriori aurre egiteko. Panel honetan ere Nick Buxtonek parte hartu bartzuen. Nick Buxtonek lan egiten du begirada korporatiboez eta militarizazioaren ikuspegitik, estatu batuetatik hitz egingo digu, baina arratsaldean hitz egingo digu eta bere ikuspegiarekin osatu egingo du lehen 3 hizlarien ikuspegia. Gehiegi ez luzatzeko, lehen hizlaria aurkeztuko dut Amaia Perez Orozko, bera ekonomia eta feminismoan ikertzailea eta zitzailea da, XXK kolektibaren parte da, feminismo espresamiento y acción, aktiboki parte hartzen du gizarte mugimenduetan, ekintza militantetik zein jarduera profesionaletik ekonomiari feminismotik kritika sistemiko bat egiten saiatzen da, beste begirada kritiko batzuekin lotuta. Esate baterako desazkundea, pentsamendu dekoloniala, ekologismo soziala eta marxismoa. Eta besterik gabe hitza emango diot Amaiari. Eskerrik asko. Aldeko kontrako mezurik jasotzen ez dudanez, pentsatzen dut ondo entzungo zaidala. Oso pozik nago hemen egotea, ze aurreko mailan izan duzuen gogota horrekin jarraituz. Nik ere Juliak esan duenan aritik hitz egingo dut. Hau da, Alicia, Unai eta Josebak lehen argi utzi digute nola aldaketa klimatikoa dela Izoz mendiaren punta besterik. Ez, hau da, argi utzi digute ere bai, kolapso ekologikoak ezin diogula soluzio teknologiko hutsekin erantzun. Ze prozesu askoz ere korapilatsuagoak dira, egiturazkoagoak dira, gizarte egiture krisien hor ditugu, ez bakarrik merkantilak baizik eta baita ere bizi prozesuak egiten dituztenak, egitura politikoen krisiak, baita ere krisiak gure egitura etikoetan ere bai, nola baita esateko. Beraz, dimentsio anitzeko krisiaz hitz egin digute, hau da eredu zibilizatorioaren krisiaz. Eta nik hildo horretatik jarraituko dut, Juliak esan duen bezala, begirada partikular batetik, harremanetan jartzekoarekin, eta gero itzuli egungo naiz munduare begiratzeko beste ikuspegi batzuetatik.
Hau da, kolapso ekologikoa, gaur egun aurrez aurre duguna, lotura zuzenean dago eredu zibilizatorioaren kolapso batekin. Eredu modernista kapitalistaren aurreginez zabaldu egin dena abia jalaren konkistatik. Eta kolapso hori batzuetan, naiz eta ironiaz esan, gauza eskandalagarria kapitalista, egosi egin dena, neokolonialista dena, razista dena, eta bar, eta bar. Beraz, gauza eskandalagarri honen krisia subjektu privilegiatu bat duena. Batzuetan BBVA deitzen duguna zen, gizon, hetero, zuri, asfaltatua, krisian dagoena. Eta nik esango nuke horre guztiak gaur egun sentipen orokortu bat eragiten duela. Hau da, nola ezaugarritu daitekeen edo nola sortzen duen despistea, eta ondo, uste dut angustia emozionala deitu diola Joseba, gauza erraroak ikusten ari gira. Bapatean ez dakigu zeri buruz ari garen hitz egiten askatasuna hitz egiten dugunean, ez dakigu zertaz ari garen erantzunkizun kolektiboaz ari garenean, banakoaz ere bai, obedientzia non dagoen horren mugak, non hasi matxinatzen non ez, non dagoen errebeldia edo ez, aliantza politiko bitxiak ere sortzen dira, eta bapatean defenditu egiten ditugu gauzak inoiz pentsatuko ez genuken jendearekin. Beraz gauza bitxiak arraroak despistatu egiten gaituztenak. Eta ondo eza sentipen batera egiten digutenak eta azkenean zer esaten dute kolapsoa hau zela. Kolapsoa etzen Amerikarren pelikula janki bat ekaitza perfektua planeta suntsitzen duena. Baizik eta kolapsoa da COVID-a, despistea aurre egiteko orduan eta bar. Beraz, une honetan, gutxienez bi arazo nagusi ditugu. Bata, erreferente sendoak ez ditugu, gertatzen ari garena izendatzeko, eta gero ez dugu hodei ertzean politikoan inolako erreferentziarik ulertzeko ze gertatzen zaigun. Eta ez dugu hodei ertz eraldatzaile bat. Hau zen kolapsoa eta hau da guk egin beharreko lan bikoitz premiazkoa. Gai izan behar dugu ondo ez hori izendatzeko, hor baitago, eta izendatzeko eta bideratzeko. Bideratzeko etorkizun hobe batera eta ez zulora edo amildegira. Beraz, nolabait transmititu egin behar dugu munduaren amaiera desberdin bat posible dela. Hau da, mundu hau amaitzen ari dela, baina beste amaiera bat posible dela, eta denon artean eztabaidatu behar dugu ze bidetatik hurbildu gaitezkeen beste munduaren amaiera horretara. Nola egin dezakegun transizio ekosozial hori lehen panelean aipatu dena. Eta bi lerro hauetan oinarrituko dut nire parte hartzea. Hasteko ondo eza izendatzea, referente emantzipatzaile batetik, irudikatzeko beste munduaren amaiera posible bat. Eta bigarrenez, nolabait planteamenduak egin ahal izateko, nondik joan gaitezkeen transizioko sozial horretara termino emantzipatzailetan eta bizitza kolektiboaren zaintza erdian jartzeko. Beraz, lehenik eta behin, ondo eza izendatzeko, zer relato ditugu? Ze relato ematen digu sistema hegemonikoak, nik uste dut oraindik ere hor badaudela Latinoamerikako kideak aspaldi deitu zuten koloretako neoliberalismo hori. Eskaintzen zigun merkatu ekonomia kapitalista guztiz mendekotasun hori, energia merke eta oparoa, baina meritokraziaren nozioetan oinarrituta, jabeko pribatuan oinarrituta, eta barretan, eta eskaintzen ziguten kombinatu egingo genuela eredu sozioekonomikoari, eskubide sozialekin, eskubide zibilekin, eskubide politikoekin, eta orain, hasi dira guri agintzen kombinatu egin dezakegula biosferarekin, bakeak egitearekin. Lehen, esan da ekomodernismoa, ekonomia zirkularra, teknofantasia hori dena aipatu da. Beraz, errelato desberdinak daude eta oraindik ere sedukzioa gogorarazten digute. Posible da aurrera egitea norbanakoaren ametsekin, herrialde bakoitzaren ametsekin, gaur egun dagoenaren markoaren barruan, baina eraldaketa txiki batzuk eginda. Bueno, errelato hau apurtzen ari da.
termino sozioekonomikoetan. Batzuetan esaten dugu garapenaren ametsa hautsi egin zaigula. Orain bizi duguna ez da arrakasta amets horiek lortzea, banakoaren amets horiek lortzea, baizik eta prekarietatea bizitzen hasi gara bizi erregimen bezala gehiengo sozialentzat. Beraz, iste prozesu bat bizi dugu, bizi baldintzetan non baliabideak gero eta kontzentratuagoa gauden eta gero eta gehiago planetako lurraldeak garen kanpoan gelditzen garenak. Aliziak esaten duen bezala, ez da nire patioa eta ez da izango. Hau da, ikusi nahiko ez genukeen hori ez baldin bada gure etxe ondoan. Garapenaren ametsa apurtu egin da. Hau da, egin zaigun promesa seduzitzaile horrek esaten digu ez garela denak abitzen. Eta ze gertatzen da, errelato hegemonikoa aldatzen ari dela, mutatzen hasi da, eta hasi da beste errelato bat sortzen askoz ere posizio neo-autoritario batetik, neofascista batetik, hau da, gizonezko sendoietatik Trump, Bolsonaro, esate baterako, transmitite egiten digutenak, ez gara sartzen, ez gara kabitzen. Hau da, ez gaitzatela seduzitu koloretako neoliberalismo honekin jendeak sobran dago. Eta ez bagera kabitzen, kanporatu egingo dugu sartzen ez direnak. Eta barruan bakarrik geldituko dira nereak, guretarrak, eta hierarkia razialarekin, klase sozialaren arabera antolatuta, eta normatibotasunaren arabera antolatua. Beraz, egotze ingo ditugu eta indarkeria esplizitua erabiliko dugu horretarako. Baina esaten ari dira, ez gara kabitzen denok, eta beraz espero dezakegu sintesi violento bat egongo dela bi erlato hegemonikoien artean, sintesi violento bat besteak beste implikatu egingo duena ekofasismo ingurumen arlokoak. Beraz, indarkeria espresu hori, gizonezko indartsuaren diskurtsoak erakutsi egiten du indarkeria implizitua beste diskurtso batean. Beste modu batean esan da, Trumpen murrua Mexikoarekin da Europaren gotorlekuaren antzekoa, eraso sistemikoa egiten da eskubide sexual eta ugaltzaileei, horrek ez du esan langile armada bat, zaintzaile armada bat ez denik egongo gure egitura sozioekonomikoari eusteko. Beraz, guk eskuartean dugun lehen eginkizuna da, ondo eza hori izendatzea, esatzea zein den, eta diskurtso neofascista horietatik aldentzea. Eta lurralde emantzipatzaile batetik egin behar dugu. Silvia Gilek, lankide batek esaten duen bezala, komuna dena eraiki behar dugu abia puntu gisa. Eta komuna gisa iristeko puntu gisa. Komuna abia puntu gisa. Nondik pasatzen da hori? Aitortu behar dugu arazo sakon bat dugula, sistema zibilizatzaile honekin, eta krisi multidimentsional batean dagoena, kolapso ekologikoan dagoena, eta krisi sistemikoan dagoena. Eta feminismoetatik planteatzen duguna da, arazo sakon hau ulertu dezakegula, arazo komun hau egiturazko gatazka konponezin gisa, kapital akumulazioaren ondorioa, eta horren inguruan egituratzen da sistema zibilizatzaile hau guztia orain hausten ari dena, eta bizitzare eusteko prozesuak. Planetako sistema horiek, baina baita ere bizitza kolektiboa eusten dituzten sistemak. Hau da, guk aipatu behar dugun arazoa da egotzi egiten gaituen nahi denok da bizitza kapitala binomioa. Eta guk dugu aurre egin behar dugun arazoa, baina aldi berean ezin dugu bakarrik izendatu ezerezetik baizik eta baita ere eraiki egin behar dugu arazo komun gisa. Eta horretarako baita ere kontuan hartu barritugu ze desberdintasun sakonak dauden sistema honen barruan. Hau da, biziarekiko erasoa desberdina da segun eta non gauden pertsona bakoitzak. Segun eta ze urruntasun dugun ardatz horretatik, lehen esan dudan BBVA horretatik. Hau da, sistema horrek marginak irekitzen dizkigu privilegioa egikaritzeko sistema honek usten digu, morrontza eskatzen usten digu lehen, hitz egin dut ingurumen justiziaren inguruan ze oso modu injustuan banatuta baitago planetaren bizitzaren eraso hori. Azken batean, hemendik planteatzen duguna da, errelato bat eraiki ahal izateko
Ez baldin bagerak abitzen, eraiki dezagun mundu bat denok sartzeko moduan, gure aniztasunean. Eta horrelako sistema sozioekonomiko batera eraikitzeko non bizitzaren eusgarritasuna izango denik ardaz gravitatorioa non bizitza guztiak importa izango duten beren aniztasunean, hori bi modutan egin behar dugu, lehen da bizi haustura zuzenean gu gaur egun dugun sistemarekin, eta gatazka intrinseko horretan lotuta konponezintasun horretan, eta baita ere desberdinkeria guztiei aurka egin, eta konturatuz arduratu behar dugula guk dugun privilegio horretaz, eta onaik esan duena, erantzukizun pertekatuak behar ditugula, eta baita ere erantzukizun asimetrikoak. Beraz, erantzukizun asimetrikoaz arduratu behar dugu, etengabe sistema hau berregituratzen ari garela. Eta horretatik eraiki behar dugu etorkizuneko proposamen bat. Eta haustura lerro zuzenean pasako dela gaur egun dugun ereduarekin, eta horrela desazkunde metaboliko bat izango litzatekeena, baina baita ere hautsi egin behar delako hazkundearen logika hori. Hau da kapitalaren metaketa, aberastasun fiktizioa bizitza kolektiboaren ondamenaren kontutan. Beraz, hemen garrantzitsuena ez da izena baizik eta edukia. Eta ulertzea, gatazkan izan behar duela, beraz horregatik, perspektiba, Green New Dealen perspektibak ez dira kabitzen honetan. Hau da, bake soziala bilatzen dutenak besterik gabe, baizik eta sartzen dira beste ikuspegi batzuk askoz ere ausartagoak direnak eta gatazkak kontemplatzen dituzenak diren bezala. Beraz, haustura lerroan zuzenean, baina baita ere asumituz gaur egun sistema honen parte garela. Beste modu batean esan da. Sistema hau koiunturalki erdi salbatzen bada, baina azkenan eroringo da, erdi salbatzen baldin bada, da sakondu egiten dugulako bizitzaren ondaketan. Baina gaur egun, hautsi egiten baldin bada sistema oro bat, oraindik ez ditugulako espazio emantzipatzaileak sortu botereko korporatiboren kontra eginez, hor eroriko dira gure bizitzak ere bai. Beraz, planteamenduak behar ditugu, goiz osoan esan direnak, ez dut ezer berririk esango, transizio planteamenduak egin behar dira bi zentzutan. Gai izateko premiei aurre egiteko, larrialdiei aurre egiteko, beti ere aldaketa sistemiko bat sortzeko, eta ez sakontzeko jadanik sistemak dituen arrakala horietan, eta baita ere gai izango direnak konbinatzeko dagoen onena. Guk ditugun tresnetatik onena. Konbinatzeko baita ere sistemaren aldirietan dagoena. Eta baita ere konbinatu azkenik oraindik ere gaur egun ez dagoen horrekin. Hau da, gaitasun sortzailea izan behar da, adimen kolektiboa izan behar da, konbinatu aliz eta sistematik dagoena, aldirietan dagoena, eta oraindik ez dagoen hori aurrera egin alizateko nora. Eta nora horretan nik nahi nuke planteatu hiru transizio lerro nagusi eraiki alizateko deiertz hori beste munduaren amaiera posible bat. Lehenik eta behin birbanaketa, bigarren ez desmerkantilizazioa eta beharren satisfakzioa, eta birlokalizazioa edo prozesu sozioekonomikoen birsustraitzea. Oso bizkor pasatuko naiz hiruretatik. Lehenik eta behin apustu sakon bat egin behar dugu, behingoz emantzipatzeko hazkundearen kimera amets horretatik, eta birbanaketa sustraikoa eta multidimentsionala egin behar dugu. Horrek esan nahi du birbanatu egin behar dela errenta, eta sakondu egin behar dela justizia berdearen ideian unaik aipatu duena, baina errentatik harago aberastasunaren birbanaketa, baina benetakoa. Eta esan, benetan zer dan aberastasuna? Aberastasuna da bizitzari eusten diona, hemen esate baterako, elementu bat jarri genezake lehen lerroan. Lurraren birbanaketa. Eta lurra birbanatzeko, kuestionatu behar ditugu ze mekanismo, ze egitura dauden gaur egun kontzentratu alizateko besteak beste diru kapitalista zalantzan jartzeko, euroa kuestioan jartzeko, eta baita ere jabetza pribatua. Birrartu behar dugu borroka gogorra jabetza pribatuaren aurka. Aberastasuna birbanatu behar da, baina lanak ere birbanatu behar dira, eta baita ere ordaintzen den lana, ordainpeko lana, apustu bat egin behar da errotik murrizteko lanaldia, lanaldia, baina baita ere merkatutik kanpo dauden lanak. Izan ere, merkatutik kanpo aurre egin behar diogu lanaldiaren murrizketari.
Zenbat bizitza denbora gertatzen zaigu merkatura juteko, birbanatzen balin baditugu egin behar diran gauza guztiak bizitzen aurrera egiteko. Eta birbanaketa hori, azken batean, ez da sistemari egiten zaion exigentzia, baizik eta gure bizitzeko modu propioak aldatzea. Aldatu egin behar dugu gainerakoen denbora konsumoan oinarrituko gure bizitza. Hau da, emakumeen denbora konsumoan oinarritzen da gizonezkoen bizitza. Goi klaseak oinarritu egiten dira beko klaseen denbora konsumoan. Beraz, gure bizitza modua kuestionatu behar ditugu lanak birbanatzeko orduan, eta asumitu ez bakarri borroka egin behar dugula. Hau da, ez dugu sartu nahi, adibidez, erauzketa horretan, materialen erauzketa, lur arraroietan, aparailu elektronikoak egiteko beste toki batean daudela, esate baterako, baina atere behar dugu ere lehiaketa horretatik, gu gara softwarea diseinatzen dugunak, baina gu ez gara erauzten dugunak. Beraz, atere egin behar dugu borroka gatazka horretatik, eta lan okerrenak beste batzuei emateko, eta benetan funtsezkoak diren lanak, sozialki diren lanak, klabe emantzipatzaileetan birbanatzeko, eta azkenik ere eskubideak birbanatu behar ditugu, adibide bat jartzeko, gure exigentzien lehen lerroan, egon beharko luke erregularizazio prozesu bat pertsona migrante eta erbesteratuen artean lanak banatu, aberastasuna banatu, baina hori gako funtsezkoa da, erabakia izateko ze pistetatik ibiliko garen. Bigarrenez, desmerkantilizazioa eta beharrezko premiak, hau da bizitza ez dadin negozio pribatuaren nitxo bat izan. Eta aldi berean, Amaia, mesedez, bai, Julia, 3 minutu besterik ez dituzu barkatu zuetetzeagatik. Bai, noski. Eta negozio nitxoa ez dadin izan, baina ez dadin ere erantzukizun bat izan etxeetan sartuta eta emakumeen esku sartuta beti ere oinarri ikusezin horretan, izebergaren mutur horretan lan horiek ez baitugu ikusten eta ez ditugu ere lantzat hartzen. Beraz, apustu bat publiko komunitarioren alde. Gainitu egingo duena gaur egun dagoen haustura erakundeen artean, botere korporatiboak nagusi diren horietan eta enpresa kontzentratu horietan eta etxe heteropatriarkaletan. Beste antolatzeko modu bat arlo sozioekonomikoa non tira egingo dugun ongizate estatuaren onenetik gain egiteko eta gero ere aldiri horretatik ekonomia indarreko horretan, ekonomia kanpesinoak eraldatzaileak eta virtualki hori negozio nitxotik aterata, baina beti ere sektore funtsezkoetara jota. Publifikatzea, osasuna, mendekotasuna publifikatu egin behar dira big data, publifikatu egin behar da garraioa, energia. Hirugarrenez eta amaituko dut, birbanatu egin eta hirugarrenez birkokatu egin behar dugu eskualdean gero eta zenbat eta urrunago, komplexuago eta urrunago, zirkuito sozionomiko tokikoak behar ditugu gure ondoan daudena simplifikatuagoak eta hurbilagoak. 3 arrazoirengatik. Jasangarritasunagatik, noski, baina kontrol demokratiko subiragoa izateko, buru jabetasuna izateko hien gainean eta gainera planteamendu bat egiteko, eraiki ahal izateko, pertenentzia sentimendu bat nolabait esateko. Nik egiten dudanak ondorioak baldin baditut eta ez baditut ezagutzen, nun gertatzen diren, orduan ez inor erantzule sentituko, benetan egiten ari naizen horretaz. Beraz, erantzukizun partekatua sortu ahal izateko, lurraldera hurbildu behar ditugu. Eta azkenik, planteatzen ari nintzen honetan 3 auzi. Lehenik eta behin hazkunde metaboliko horretan, ingurumen justizia sortzeko, hori da ardatza, jardunaldi hauetan, horretikaren ez horretan sartu gehiegi. Bigarrenez, planteatzen dugun horrek esan nahi du egokitu egin behar dela produkzioa, sektoreak ere moldatu egin behar dira, lehen sektorea esate baterako. Eta beste batzuk aldu beharko dute indarra edo aldatu funtzionatzeko duen modua, adibez industriak aldatu egin behar du. Aldaketa, birmoldaketa egiturazko funtsezko egin behar da, eta hirugarrenez planteatzen dugun hau da prozesu guztiz komplexua. Unaik aipatu du ikuspegi zabal bati buruz, hori aipatu du. Komplexua denez benetako elkarrizketa horizontal bat behar du, ikuspegi desberdinak, begira desberdinak, inork ez dugu benetako egia. Eta eztabaida ez bakarrik hitzartze huts bat, baizik eta kutsatze prozesu bat. Eta kutsatze prozesu horretan partekatuko ditugu ikuspegiak eta norberen ere aldatu dezakegu. Eta horrela planetenako metatze leku horietaz hitz egingo dugu, dezentratu. Eta gure burua begiratuko dugu beti ere lotuago
Adibidez, ikasteko ze gertatzen den Mexikon, esate baterako. Hemen bukatzen dut, eskerrik asko, Julia. Eskerrik asko, Amaia. Eskerrik asko hain zuzen ere, orain, Janaina Strontzak izango dugu gurekin, eta berak hegoaldetik planteatuko digu bere ikuspegia, hain zuzen ere, eztabaida horiek martxan jartzeko Amaiak aipatutakoak. Janaina Strontzakek esaten du bere buruari buruz. 6 urte nituela hasi nintzen lanean, biziklatutako materiala bilduz neguan eta kotoian landatu zueran. Brasilgo MST lurrik gabeko mugimenduaren sorreran parte hartu nuen nire familiarekin batera, 1984an, eta kanpamenduz okupazioz, kaleratzez, eta berz jositako 9 urteen ondoren gure lurra konkistatu genuen, eta gure kooperatiba Kopabi sortu genuen. Berak gaur azalduko digu bere bizipena eta nola egin dezakegun aurrera trantsizio feminista hauetan bestelako zibilizazio ostertz baterantz. Eskerrik asko zuei, eskerrik asko zuri ere aurkezpenarengatik eta zorionak antolatzaileei jardunaldi hauek proposatzagatik eta egiteagatik. Eztabaidak benetan presazkoak dira hemen egiten ari garenak. Ezin dugu gehiago itxaron. Berehala heldu behar diegu gai hauei behar duten sakontasunarekin eta zabaltasunarekin. Atsegin handia izan da Amaia Perez Orozko hori behin berriro entzutea, eta nik Amaiak esandakoa esango dut, baina beste ikuspegi batekin eta beste hitz batzuekin. Espero dut gai izatea, pixka bat azaltzeko zertan ari garen lurrik gabeko mugimenduan edo MST mugimenduan. Kolapso orokortu eta zibilizazio krisi egoera honetan. MST mugimendua 84an sortu zen eta gaur egun 3 milioi bat pertsona gabiltza borroka horretan. 84tik aurrera, nekazaritzaren reformaren, gizarte aldaketaren eta lurraren alde borrokatzen dugu eta horretarako martxak egiten ditugu, kanpamenduak, okupazioak, era guztietako salaketak, baina fundamentua da ezbaian jartzea lurraren jabetza pribatua eta produkzio bideetarako demokrazia. Gure mugimenduaren baitan, heldua hala, sortuz joan ziren arazoei eta erronkei, hierarkiei, opresioei, esplotazioei aurre egiteko moduak, intersekzionalizatuak ziren sistema kapitalistarenak. Eta nola aurre egin heteropatriarkatuari, nola aurre egin opresio guzti horiei, nola desegin hierarkiak. Eta horretaz, mugimenduan hainbat mekanismo jarri ditugu martxan, eta horrek nolabait funtzionatu digu, baina gero berriz hitz egingo dizuet honi buruz. Berriro ere ona ekarri nahi dut Amaiak hasieran esandako zerbait. Berak esan du, zertaz ari gara askatasuna hitz egiten dugunean, erreferente falta bat dugu. Gugana iritsi diren kontsigna hauek eta orain neofascistek eskuin muturrekoek erabiltzen dituzten hitz horiek hor ditugu, ezta? Eta garai batean horrela ez bazen ere orain askok esaten digute adierazpen askatasuna badagoela, tira horri buruz ere luze hitz egin genezake, ezta? Guk benetan egitazko pertsonak izan nahi badugu, nola egin bide hori, nola egin trantsizio hori, eta badirudi hemen ados gaudela denok, nola bideratu beharraren erreinutik askatasunaren erreinura. Gero ikusiko dugu ea ideia hori osatzen dugun minutu hauetan, zehar. Ekoizpen mundu kapitalista honetan,
kontraesanak gero eta nabarmenagoak dira, etengabeko hazkunde hori, etengabeko zabalkunde hori, ondorio batzuk eragiten dituena da, eta mugak topatzen ditu, mugak geografikoak iristen direnean, dena salgai bihurtzen da airea, ura, haziak, sentimenduak, pertsonak izanik salgaietako pilare bat, kapitalismoan janaria, ondasun komunak ziren horiek, eta naturan, ere gauza bera gertatzen da, horiek guztiak salgai bihurtzen dira. Eta zenbat eta oinarrizkoagoa izan gizakiak duen beharra, demagun elikaduraz ari garela, uraz, osasunaz, orduan eta onura edo mesede handiagoa izango du salgai honek. Hau da, errendimendu askoz handiagoa ekarriko die, salgai horiek erabiltzen dituzten enpresei. Kapitalismoak bere kontraesan horren baitan, kapitalaren etengabeko metaketa horren beharra du. Baina zer esan nahi du metaketak, beste lekuetan falta dela, eta hor tentsioa sortzen da, indarkeria sortzen da, eta hori da kolapso honen ezaugarrietako bat hain zuzen ere. Eta modu sistemiko, estrukturalean, mendean hartzen dira beste bizimodu batzuk. Kapitalismoak esaten digu hauxe dela bide bakarra, eta nori lortzen du hori beste bizimodu batzuk suntsituz. Hemen adibidez, bizitza honaz hitz egin genezake dagoeneko mundu osora edatu den kontzeptuaz, baina badaude ere bizitza kontzeptualizatzeko beste modu batzuk, desagertu egin direnak, baina ez modu naturalean, baizik eta genodizioaren ondorioz, indarkeria bortitz eta zuzen horren ondorioz, kapitalismoaren aurka egiten zuten horiek jasan dute horrelako indarkeria. Ikusi dut, eraldatu edo kolapsatu zela jardunaldi hauen izenburu orokor hori. Eta hori ikusita ni ari nintzen pentsatzen, hain zuzen ere kolapsora iritsi dela kapitalismoaren edapen hori. Hegoaldean gertatu da kolapsoan. Favela batean bizitzea, edo terrorearen eremu horietan bizitzea Kolonbian bezala, edo beste leku batzuetan edo orain, nazio indigena batean bizitzea, agronegozioak, agromehatzaritzak eragiten duen presiopean, kolapsoa bizitzea da. Ez dago zerbitzurik, ez dago eskubidireik, ez dago justiziarik. Etengabeko kanporaketa bada, bizitzaren gaineko etengabeko mehatxu bat, gizadiaren amaiera. Gizadia izaki bezala ulertuta, sormenerako gaitasun duen izaki bezala ulertuta, gaitasunak dituen izaki bezala ulertuta, eta jatea, edatea, lo egitea eta lan egitea, baino zerbait gehiago egin dezaken izaki bezala ulertuta. Ez da literaturaz gozatzen, ez da kulturaz gozatzen. Ez dago eztabaida filosofikorik kolapso horretan, kolapsatutako mundu horretan. Kolapsoa da garapenaren beste izena. Garapena gertatzen da leku batzuetan, kolapsoa bestetan. Hori ezarrita dago eta horrela gertatzen ari da. Zer gertatzen da? Kolapsoa erdigunera gerturatuz doala, kapitalismoaren erdigunera. Eta merkantilizazioaren ondorioz, naturarenaz eta ondasun komunen merkantilizazioaz ondorioz, negozioa egiten dute batzuek eta kapital handiagoa metatzen dute eta beste batzuk negoziazio gai dira edo baztertu egiten dituzte. Indarrez kanporatuta izan arte edo biztanleria talde osoak esterminatu arte. Eta mentalizatu egiten gara, eta ikusten dugu ondasun komun horiek ari direla zuzen ere eragiten planeta osoaren kolapsoa.
Eta planetaren kolapso hori COVID-aren antzekoa da, ez da demokratikoa, ez dio jende guztiari modu berean eragiten. Eta bazterketa eta inklusio prozesu honetan kapitalismoak normalean baztertu egiten ditu, eta batzuetan baditugu gizarte arloko politikak pixka bat arintzen dutena hori, baina baditugu gero borroka batzuk inklusioz galdu egiten dutenak. Badaude borrokak soilik enplegua defendatzen dutenak, hau da, esplotatua izaten jarraitzeko eskubidea defendatzen dutenak. Aberastasuna produzitzen jarraitzeko eskubidearen alde borrokatzen duten mugimenduak daude. Kapitalismoak bereak egiten jarrai dezan, eta orain pandemiarekin ikusi dugu nola enpresa kapitalistek beldur handia izan dioten itxierari. Gerta daitekeen gauzarik okerrena baita langileak geldirik edukitzea. Beraz, hor sartzen da berriro eztabaida hori, ekonomia, osasuna, haien izua da langileek lan egiteari uztea. Horrela ezin baitute jarraitu aberastasuna metatzen. Beraz, pentsatzen badugu nola egin aurre egoera horri, bidegabekeria orokortu horri. Hor dilema bat sortzen da. Zer egingo dugu? Behar baten alde lan egiten dugu, jateko beharraren alde, baina baita ere deskezkatzearen alde. Zer bultzatuko dugu? Kapitalista handi batentzat lan egitea, eta hor noski, hori ere kontuan izan behar dugu, nor da kapitalista handi hori, ez da iskinako tabernaren jabea, ez da, hori ere esplotatua baita. Kontuan izan ze kapitalistei buruz hitz egiten ari naizen ni. Zer egingo dugu? Lan eta ez gara kezkatuko gure gizartaren norabideaz, edo kezkatuko gara gure bizitzaren kudeaketaz, gure ekonomiaren kudeaketaz, lan erreproduktibo eta produktiboen kudeaketaz. Zer egingo dugu? Jarraituko dugu bizitza errazago horren alde egiten, ezin kontala aparatu elektroniko edukita? Edo zer egingo dugu? Esklabotzaren antzekoa den egoera batean lanean ari diren pertsona horiek esplotatzen jarraituko dugu erosoago egonda? Nazioarteko epaimai batean, material asko erabili zituzten, interneten daude, eta hor jantziak lan egiten duten langile batzuek salaketa batzuk jartzen zituzten. Badakizue Zarak ere kondenak jaso dituela, eta ze behar dugu? Ze behar dugu munduko parte batzuetan horrelako egoerak mantentzeko? Beraz, horrela bizi dezakegu, horrela jarrai dezakegu, praktikak aldatu gabe, jendeari borrokarazi beharko diogu, egintzazu borroka laguntzak izateko, garapenerako laguntzarako, herri politikak izateko, edo pentsatuko dugu benetan nola parte hartu modu sakonago batean. Hau da, askatasunaren erreinurantz mugitu nahi aldugu. Nola ulertzen dugu gure burua pertsona omnilateral gisa. Hau da, soilik lanerako, jateko, lo egiteko eta dateko ez den gizaki bezala. Nola sozializatzen ditugu zeregin guztiak, zaintza guztia, bizitzeko behar ditugunak, azken batean, nola izan gaitezke zoriontsu? Zergatik ezin dugu lan egin gustatzen zaigulako, plazerra ematen digulako gure eskuetatik ateratzen dena, edo ikustea gure sormenetik ateratzen dena, zergatik gaude behartuta? Elikagaia behar ditugulako lan egitera. Zergatik ezin dugu pentsatu nola eraiki gizarte bat, non gure ezinbesteko beharrak bizitzekoak asetuta egongo diren, eta beste zeregin batzuetan aritu ahal izango garen, beharrez harago. Eta orain, berehalakotasun honetan pentsatzen badugu, kontraesan jakin batzuei egin behar diegu aurre. Pentsatzen badugu adibidez aldaketa klimatikoan, justizia klimatikoan,
ikusiko dugu, hori gure egunerokotasuna zarago doala, baina gure egunerokotasunak ere parte hartzen du. Eta adibide bat eman nahi dizuet, zer egiten du ama bakar batek diru gutxi baldin badu eta pardelak behar baditu. Noski ziurrenik erabiliko ditu, erabili eta botatzekoa produkzio kostu handia dutenak hegoaldean eukaliptoa, zuriketa, kloroa, eta horrelako prozesok eragiten duten guztiarekin, eta geroko prozesu horrekin, zabortegietara baitoa eta bar. Baina, gizarte gisa, nola laguntzen diogu pertsona horietako bakoitzari? Izan ere, gure jarrera pertsonala, gure aukera pertsonala pentsatu behar ditugulako, baina baita ere, gure gaitasun kolektiboetan, erakundeetan pentsatu beharko dugu. Eta eskuhartze horretan pentsatzen badugu, kostu bat kontuan izan behar dugu. Eta da, onartu behar ditugula eta bizi behar garela une honetan ditugun kontraesanekin. Teknologia erabili dezakegu, kapitalari gauzak laguntzeko, ez da? Begira adibidez, Afrikan nola jarraitzen duten esplotatuta, eta gerrekin nola bizitzen gara horrekin. Barkatu, 3 minutu janaina, bai? Ados, bai, eskerrik asko. Ongi, eztabaidarako tartea utziko dugu, eta bideo bat jarri nahi diozu eta amaitu horretik, bai? Beraz, prestatu behar gara trantsizio horretarako, giro produktibo eta erreproduktibo horretan, eta prest egon behar gara datorren zamari aurre egiteko. Trantsizioa ez delako erraza, privilegioak dituztenek ez dituzte privilegioak eman nahi, musutruk modu baketsu batean, errepresioa dator, eta Latinoamerikan eta munduko beste herrialde batzuetan ikusten ari gara, nola badatorren. Guk, MST-tik, ez baian jarri nahi dugu jabetza pribatua, ekoizpen baliabideen jabetza pribatua. Ez da oso interesgarria, orain ez dugu horretan sakonduko, baina soilik Brasilen baizik eta mundu osoan, guk helburutzat izan dugu, elikagaien produkzioa azkartzen, pandemia garaian, jendeak elikagaiak jaso ditzan, baita ere zuhaitzak landatzen ditugu, epeluzean pentsatuta, eta MST-ko emakumeen kolektibotik maitasunak landatzea, birusak eta indarkeriak mendean hartzea, lelopean ari gara lanean gure harremanen inguruan pentsatzeko, privilegio gutxiago eta eskubide gehiago, ondasun komun gehiago eta negozio gutxiago, eta haren mesedez jarri badezakete teknikarien bidea. A vitória e nada mais. Essa onda pega. Essa onda já pegou. Pra anunciar que o Sem Terrinha já chegou, já chegou, já chegou. Sou Ana Maíra. Eu sou Alex Victor. Meu nome é Eloá. Meu nome é Maria Luísa. Meu nome é Anne. Meu nome é Isaac. Alô, Sem Terrinha do meu Ceará. Meu nome é Francisco Juan da Silva Brasil. Olá, sou Gabriel. Sem Terrinha do Zé Maria do Tomé. Olá, Sem Terrinha do Brasil. Todos sem terra plantando árvore. Brincar e estudar é o direito de todos. Sem Terrinha, assentamento Oziel, Potiretama do Ceará. Oi, Sem Terrinha, eu sou Yane y yo moro en el asentamiento de María en Eduardo Luz. Por la lucha de nuestros taitas y mamas. Por la lucha y resistencia de las mujeres. Estudiantes trabajadores. Campesinos. Indígenas. Afros y montubios. Por los asesinados y asesinadas en manos de la violencia estatal. Por las y los cientos de luchadoras y luchadores mutilados y mutiladas por las balas del Estado. Por todos y todas que luchamos por una sociedad gizarte Octubre rebelde justu sigue baten alde presente. borrokatzen rebelde sigue presente. dugunon alde. Octubre Oktubre rebelde, sigue presente. hemen. Octubre rebelde sigue presente. Planta, rega, é o Sem Terrinha cultivando a vida.
Eskerrik asko, barkatu itxiko dut? Bai, eskerrik asko. Soilik izteko eraldaketa hori egiteko, makinak baina gehiago izan behar gara, gizakiak izan behar gara. Eskerrik asko gonbidapenarengatik, nazioartekotu dezagun borroka eta itxaropena. Eskerrik asko. Bueno, ja nahinek hainbat ideia bota dizkigu, oso interesgarriak eta oso potenteak gure eztabaidarekin jarraitzeko planteatu digu. Hauxe, lan egiten badugu defenditzeko gure bizitzak organiza ditzan beste batzuek, edo lan egingo dugun gure bizitzen jaun eta jabe izateko. Eta bizitzarekin zer duen guztia hitz egin dugu, aipatu dugu gainera. Etorkizunareko kolapso bati buruz hitz egin dugu, etorkizunekoa baliz bezala, baina jadanik hemen dago kolapso hori. Jaio Herreroren esaldi bat gogorarazi digu, bizitza kolapsatu asko daudela jadanik gaur egun, eta kolapsoren ideia horrekin jadanik hemen dagoela, ideia horrekin. Beraz, premia badago, larrialdi badago transizio hoiei ekiteko, eta transizioak pentsatzeko ikuspegi soil batetik hau luzerako doa, pixkaneka joango gara aldatzen, ez. Transizioak premiazkoa da. Eta horretarako goizeko azken izlariari emango dugu hitza, Damien Thompson, NGLko taldeko alkulari dugu, Damien, ingurumen osasun publiko eta elikagaien segurtasuneko batzordean, Trinity College fakultateko zuzenbide eta zientzia politiketako lizentziaduna dugu, eta ingurumen eta justizia sozialen aldeko aktivista. Irish Broad Left edabidearen sortzailetako bat dugu, Irlandako Europako eta nazioarteko gaiei buruzko ezkerreko analisirako edabide berrien hain zuzen ere. Bruselan bizi da gaur egun eta harreman estuan lan egiten du Irish Independence for Change talderen orazkaritzarekin Europako Parlamentuan. Eskerrik asko Damien hemen egoteagatik. Hitza emango dizut. Pozik nago, hemen egoteaz. Eskerrik asko kongresu hau antolatu duten guztioi lorpen handia da garai hauetan. Eta eskerrik asko itzultzaileei beren pazientziagatik eta bere lanaren kalitatea handiagatik. Eskerrik asko gainera Amaiari, Jenainari beren aurkezpen bikainagatik. Uste dut ekarpen guztiak beharrezkoak direla. Eta uste dut Janainak gai funtsezkoak ukitu dituela. Orain hitz egin nahi dut ezegonkortasun orokorrari buruz. Nik Europako Parlamentuan lan egiten dut, egunero lan egiten dut gai hauen inguruan. Ez dut oso pesimista izan nahi, baina oso optimista ere ezin dugu izan. Krisi klimatikoari buruz, espero dut itxaropen pixka bat ekarriko dizuedala, behintzat entzuten diguten pertsonen artean. Panel hau ezegonkortasun orokorraz dihardu. Krisi zabalago batzuei buruzkoa da panela, gaur egun daudenak eta nola egin behar diegun aurre krisi klimatikoari eta ingurumen krisiare ikuspegi polifazetiko baten bitartez. Eta hainbat ikuspegi erabilita horretarako. Eztabaidatu nahi du zein modutan gure erakunde politiko garaikideek erantzuten dieten planteatutako erronka guztiei krisi klimatikoari. Eta gero joera batzuk ere aipatuko ditut. Eta uste dut ondo erakusten dutena krisi klimatikoak ondorio esanguratsuak dituztenak gure erakunde politikoetan. Hurbiltzen ari gara inflexio puntu batera, ez bakarrik berotze globalari dagokionez baizik eta baita ere politika egiteko moduan. Edo erortzen gara kaos klimatikoaren zulo batean, etxipen ez betetzen dugu gure burua, eskubideak kentzen ditugu, edo etorkizun guztiz eta erabat berria sortzen dugu printzipio demokratikoetan oinarrituta. Eta modu erantzuleak gure baliabide publikoak administratu ahal izateko.
arazoak ditugu, ondo entzuten zaigu, soinu arazoak ditugu, sentitzen dugu. Baina alduguna egingo dugu, noski. Bueno, egia da krisi klimatikoa une historiko okerrenetan sortu zela. Zeo neoliberalismoaren hasieran etorri zen, 80ko hamarkaden hasieran, Thatcherrek eta Reaganek markatu zutenean, uholde konservadore bat sortu zutenean, hor sartu ginean garai ideologiko bat ohandikan ere eragina duena gure lan egiteko moduan, neoliberalismoa gastu publikoaren murrizketan du zerikusia, zergak handitzea, desregularizazioa eta merkatu librearen estatua txarra da eta merkatua ona da. Eta denboraldi luze batez aldaketa klimatikoa uko egin ziotenean neoliberalek pasa ziren alderdi klimatikoari aurre egitea. Eta politika klimatikoak herrialde kapitalista gehienetan. Politika klimatiko neoliberala modu askotan aurkeztu zaigu. Saioak egin dira, nolabait distraitzeko, estaltzeko, beste ahalegin batzuk eta etekinak sortzeko krisiaren bitartez. Eta modu natural batean neoliberalismoak erantzuna izateko aldaketa klimatikoaren erronkaren aurrean horretarako merkatu berriak sortu behar dira. Ez bakarrik karbono merkatuak, kreditu, kutsadura kredituak erosteko, orain oso normalak direna mundu osoan. Baina gainera badira merkatu batzuk aurrerapen teknologikoak ekartzen dituztenak eta berritzaileak eta konponbideak daude jabeko eta prezio handia duena erabiltzaile guztientzat. Eta estatuaren eginkizuna honetan guztian zein da. Ez du zerikusirik finantzaketa zarduratzearekin edo finantzaketa lortzearekin, baizik eta ingurune egoki bat sortu behar du merkatuak konponbideak ekar ditzan. Kobatxo artean, noski. Hemen kontua ez da pentsatzea pertsonetan, baizik eta merkatuetan. Beraz, helburua da desregulatzea. Hau da, estatua erditik entzean, nolabait, eta kausa funtsezkoei aurre egin beharrean, eta hemen sintomai egin nahi zaie aurre, baina gutxienez pentsatu sintoma horiek tratatzen direla, baina aldi berean ere etekinak sortu aberatsen entzat. Hau da gehien duten hoientzat berriz ere, zalantzarik gabe. Beraz, neoliberalismoa gure ideologia nagusia izan da 40 urtean. Baina egia esan ikuste dut krisi klimatikoak planteatzen dituen erronkak ez ditutela aurrekaririk. Eta hau oso modu esanguratzen ikusten da. Eta ikusten ari gara haren amaiera ere bai. Naiz eta aldakorra eta sortzailea izan liberalismo orain arte ezin die aurre egin krisi klimatikoak planteatzen dituen erronkei. Beharrezkoa da bizkor erantzutea modu kolektiboan eta modu ausartean. Gainera bermatu egin behar da ziurtasuna eta babestu egin behar dira ondasun publikoak. Hau da, beharrezkoa da finantzen interesak murriztzekoa eta enpresa handienak eta handitu egin behar dira pertsonen eta planeten interesak. Biziraun nahi balin badugu krisi klimatikoak izan beharko du heriotza epaia neoliberalismoarentzat eta oinarritu egin nahi dut alderdi zehatz batean eta partikular batean. Hau da, aldaketa klimatikoak eskatzen du planifikatzea. Beharrezkoa dugu planifikatzea jakiteko nola izangoa den. Gure etorkizuna nola iritsi ara nekazaritzaren energiatik hasi eta IKT-etan oinarrituz ere. Hau da, dena planifikatu behar dugu modu demokratikoan. Hau da, zentratu egin behar dugu pertsonengan eta ez inbertsoreetan. Hau da, planifikatu egin behar ditugu gauzak modu demokratikoan berriz ere insistituko dut. Eta transizio guztiz bidezkoa lortzeko eta perspektiba hauek guztiak sartzeko horregatik ari gara gaur hemen panel honetan eztabaidatzen. Hau da, bermatzeko inorez dadila atzean gelditu eta horretarako parte hartze demokratikoa behar dugu. Denon parte hartzea plangintzan gure etorkizuna sortzen eta horretarako ekintza arautzailea behar dugu ziurtasuna eta erantzunkizuna. Dena merkatuaren esku uztea da plangintzaren demokratikoaren kontrako jarrera.
Beraz, planifikatu egin behar dugu, kontrola hartu behar dugu gure gain. Eta dena gure gobernuen esku uztea ez da ere nahikoa izango, behar dugu mugimendu zabal, askotarikoa, justizia klimatikoaren babestuko duena. Estatuak aginte eta kontrol postu har dezan eta masa mugimendu bat sor dadin kalean. Aurten erantzun hau ikusi dugu zuzenean, ikusi dugu koronavirusaren kasuan. Krisi honi egiteko modu bakarra estatunaltik izan da plangintzatik eta regulaziotik. Itxialdiak egin dira, alokairuak izoztu dira, langabeziak ordaindu dira, debekatu egin dira etxe usteak, baina merkatuaren pizgarriak ez dira bateragarriak krisiaren ekintza honekin batera. Beraz, COVID-aren 19 ez bezala, ez da egongo bakuna txerto bat hau konpontzeko. Krisi klimatikoak hainbat erronka planteatzen ditu, handiezinak direnak neoliberalismoarentzat. Beraz, haustura logikoa behar da neoliberalismoarekin, jendeak espero du estatuak zerbait egin dezan, planetan gizakiak desagertu ez gaitezen. Alarma hoiekin jendeak nahi du planak egitea eta neurriak hartzea gu salbu egoteko. Eta krisi klimatikoaren larritasunaren aurrean gero eta gehiago argiagoak dira eta ulertzen da zein den jarraitu beharreko bidea. Hau da, hautsi egin behar dugula gure ideologia nagusiarekin eta ezegonkortasun politikoarekin. Eta uste dut aldaketa klimatikoak ezegonkortasun zabalago bat dakarrela. Uste dut krisia ez dela bakarrik nolabaiteko ingurumen konpartimentu bat egitea, baina baita ere aipatu nahi du zergatik huts egiten ari diren gure erakunde politikoak. Eta zergatik uste dut hori krisi klimatikoarendik eraturetako krisi politiko bat egiten zaiola. Hau da, zailtasunak daude erakunde politikoetan, imperatibo zientifikoetan eta erabakiak gehiengoen artean hartzerakoan. Hau da, berotze globalarekin ezingo dugu konpromiso politiko bat lortu klimaren alde. Edo gelditzen dugu beroketa 1,5 gradu Celsiusetan edo ez du egingo. Gure erakunde politikoek ezin dute dilema horren aurrean ezer egin. Ez ditugu mekanismo nahikoak politikak bat egin dezan zientziarekin. Zientziak bakarrik kontuan hartzen ditu bakarrik hautesleak esaten dutenaren aurrean eta botoak baldin badira bakarrik alderdi politikoentzat edo gaiari buruz hitz egiten duten hautagaien artean. Eta espero dute haiek beren promes elektoralak beteko dituztelak. Eta beraz, erakunde politikoak utzi ziguten zientziari buruz eztabaidatzen, baina gero pentsatu zuten oreka puntu bat aurkituko zutela. Badakit ez dugula denborik gaur egun xehetasunetan sartzeko. Baina esango dut interes talde konservadoren eta reakzionarioen boterea gure erakundetan oso handia dela. Eta gero gainera guztiz eraginkorra dela. Alemaniako industria, automozioko industria, aerolineak, banketxe pribatuak, agroindustrietako elkarte europarrak, Monsantok eta Singentak milioiak inbertitzen dituzte. Beren agendak sartuak izan daitezen politikoen agendetan eta gaina berea egiten dute askotan. Badakigu Marxen arabera, ordezkaritza politikoa bakarrik proportzionala dela klase berezi batek duen eraginaren araberakoa. Badakigu ekintza klimatiko handi nahi baten babesa badagoela. Eurobarometroak estimatzen du Europar Batasuneko biztan 93%ak uste duela aldaketa klimatikoa arazo larria dela. Eta 90%ak uste du finantzaketa publiko gehiago bidatu beharko litzatekeela energia garbietara eta diru laguntzak murriztu egin behar zaizkiela erregai fosilei. Zifrak ikaragarri handiak dira, baina liberean Europako Parlamentuan berriki botoa eman diogu nekazaritza politika komun bati guztiz oinarritu egiten duena, zulatu egiten duena Europako itun berdea. Eta Europar Batasuna klimatikoki neutrala izateko horretan. Eta hau da Europako Parlamentuaren posizioa deskarbonizazio helburuari buruz 2030erako. Bozketan, klimaren legearen bozketan, oposizioak eren postura etzen 2030erako deskarbonizazioaren erdira, batez bestekora iristen 1,5 gradutik jetxi nahi balin badugu. Eta bozketa hau arrakasta handi gisa ospatu zen bere momentuan.
Eta gauza bera gertatzen da Estatu Batuetan, non-Green New Deal delakoa, proposamen marginal gisa tratatzen den, eta argudiatu egiten duten, baita ere Alderdi Demokratak ere, baina azterlanek erakusten dute, jendearen babes bipartidista handian dagoela Green New Deal horretan, 92% ere iristen dela babes hori gutxi gora bera, eta benetan hori asko da, oso zifra altua da. Konparatzen baldin badugu aurreko garaiak nolakoak izan ziren, beraz, hau da egoera. Pentsa dezagun zen izango lirateken zifrak, arlo publikoan, modu masiboan, informazio akastuna finantziatuta ez balitz. Sentitzen dugu, baina soinua joan egin zaigu. Sentitzen dugu, baina ez zaigu soinua iristen. Beraz, krisi klimatikoaren alderdi multifazitikoak nahi du ezin diogula aurka egin aldaketa klimatikoari modu independente batean. Ez genuke klimaz hitz egin behar, baizik eta migrazioaz, elikagaien ekoizpenaz, digitalizazioaz, merkataritzaz eta gehiago, baina ez dugu horrela legislatzen. Nire aholkulari politiko gisa entzuten dudan zerbait, Parlamento European, negoziazioak egiten direnean legeriari buruz aldaketa klimatikoan, normalean beste aholkulari batzu, liberalak eta kontserbadorak esaten dute, ez dugu nahi arau hau eguberriko zuaiz bat izan dedin. Analogia horrekin esan nahi dute, ez dizkiotela apaingarri asko jarri nahi Gabonetako zuhaitz horretari, beraz aldaketa klimatikoa horrela tratatu behar da besterik gabe, eta kitxo. Beraz, krisi klimatikoaren ondorio zabalenak eragina dute batez ere gauza guztietan. Gaur egun debatetzen ari garen bezala, barkatu, Daniel, baina 3 minutu. Eta klima eraikitzeko arlo politiko gisa. IPCC-ren txosten berezia, duela 2 urte egintzenak, ez zuen esaten, bai, barkatu, Daniel? 3 minutu dituzu. Ia ez dugu errendimendu. Eta gainera hauteskundeak ospatzen dira 4 urtean behin. Bai, noski 3 minutu gelditzen zaizkit, horrela bisatu diate medioen eginkizuna, ematen du zakur zaindari bat dela, baina porrota ezagutzen ari da zentzu horretan esate baterako. Ikusten dugu krisi handia dagoela zentzu honetan. Dimentsio anitzeko krisia dagoela zentzu honetan. Eta horrek ez egonkortasun handia ekartzen duela, neoliberalismoak ez dizkigu neurriak emango, bere neurriak ez dira eraginkorrak izango, distraitu egingo gaitu, eta dikotomia faltsuak emango dizkigu. Konturatu arte, ideologia horrek zer egiten duen, gurekin bukatu nahi du, politikak ezin du horrela jarraitu, neoliberalismoak ez da bizirik aterako aldaketa klimatikotik, eta pres gaude borroka egiteko gure biziraupenaren alde, eta aktivismo klimatikoa ez da bakarrik ekintza klimatikoa egitea, baizik eta ikusi daiteke politikaren adar gisa, ingurumen politikaren adar gisa, behar dugu integratzea herri mugimendu batean borroka egingo duena injustizia modu guztien kontra. Eta
gainera justizia klimatikoa hitz egiten dugu, noski horrek elkartuko baititu perspektiba hoiek guztiak aterki beraren azpian. Transversalitate horrek ekarriko du transizio bidezko honek aurrera egin dezan bere bidean. Eta gure instituzio politikoek orain arte ez dituzte aurrera krisi klimatikoari aurre egin bere jurisdikzioetan eta maila internazionalean. Eta funtsean gure erakundetatik kanpo jokatu behar dugu. Angela Davis irakasleak esaten duen bezala, gehien inspiratzen dagoen irakasletako batek esaten du, ezin dugula gobernotan konfiantza izan, naiz eta kontuan hartuko ezin zeuden boterea. Ze hori bakarrik masa mugimenduak egin bai dezakete lan hori. Hau da elkartzeko une hau eta mugimenduan hitz eta erresistente bat erekitzeko. Eskerrik asko, Damian, eskerrik asko ikuspegi hau eskaintzeagatik, erakunde begirada eskaintzeagatik eta geldituko gara ideia horrekin, hau da. Konsensua badagoela konsensu oso zabala transizio ekosozialen alde, baina gainera ideia batekin geldituko gara. Hau da, botere korporatiboa badagoela, botere neoliberal batzuk badaudela hor jarraitu egiten dutenak beren balazta funtzioa egiten politika hauen aurrean, eta hau da falta izan zaigu puntuetako baneleta sartzeko, baina esan dugun bezala Nick Buxton, nek estatu batuetatik hitz egingo digu arratsaldean, ikertzailea da bera Transnational Institutukoa, eta eskainiko digu begirada hori, begirada korporatiboa, perspektiba korporatiboaren begirada eskainiko digu, eta baita ere enpresan transnazionalei buruz hitz egingo digu, jakiteko zer erantzun ematen duten krisis zibilizatzaileari. Egun osoan entzun dugun bezala presente dagoena mundu osoan. Eta amaitzeko, lehen parte hau amaitzeko, hemen dugu Iñaki Barzena, hemen gure ondoan, Iñaki Barzenak orain relatoretza egingo du eztabaidan bera notak hartzen egon da, apuntak hartzen egon da goiz osoan, orain bere relatoretza egin ahal izateko laburpen bat eskainiko digu ideia nagusien inguruan. Iñaki zientzia politikoen irakaslea da Euskal Herriko Unibertsitatean eta baita ere ekintzaile ekologista da. Eskerrik asko, Julia, eta... Muchas gracias, Julia. Bueno, eskerrik asko antolatzaileei. Gracias a la organización. Bigarren panel honetan gure aurretik ibilitako porque en emakume eta segundo panel hemos podido escuchar a dos mujeres y a Damian desde Irlanda y tanto interbentzioan ustez oso integratuak eta osagarriak dira, ez? Alde batetik ikusi dugu ekonomista, ekofeminista baten ikuspuntutik, bueno, zenolako egoera, zenolako koiunturan garen, eta hemendik aurrera nola despiste koiuntura honetatik nola atara, nola izendatu, nola konzeptualizatu gertatzen ari dana, eta nola ere bai konfiguratu aurreko pausuak, ez? Berak esaten duen bezala, munduaren bukaera desberdin hori nola nahi dugun, zeren berak ongi markatu duen moduan, badaude alde batetik koloretako neoliberalismo horretan sinisten duten horiek, teknolatrak eta bar, munduaren merkantilizazio hori planteatzen dutena, nola garamazaten, baina beste alde batetik ikusten dugu bebai, hoien aurrean bebai ekoautoritarismo, ekofascismo, mundua danak ez garela kabitzen, esaten duten horiek, ze jarrera duten ere, ez? Orduan, alde horretatik, Maiak planteatu ditu, izendatze horretan eta eraikitze prozesu berri horretan, alde batetik, askundetik emantzipatu behar garela, nolabait, desmerkantilizazio bide horretan, asmatu behar ditugula ze motako bizitza ereduak planteatu, nolabait merkatutik logikatik kanpo, eta gero, nolabait gure lurraldeetan, gure komunidadeetan, gure herriz-herriko dinamika horietan, nola birlokalizatu gure ekonomia eta gure bizitza, ez? Janainak
eman dio bere ikuspuntu, claro, Janainak MST-ren planteamendu nik esango nuke sozialista, marxista, eskertiarra horretatik, non produktu bideen banaketa, hau da, lurraren banaketa. Amaiak bebai banaketari buruz egin du, lurraren banaketa, lanaren banaketa, denboraren banaketak, zaintzaren banaketak, zuzen bideen, eskubideen banaketak ere aipatu ditu, ez? Baina, hegoaldetik begiratuta, Brasiletik edo Indiatik edo Tanzaniatik begiratuta, Mexikotik begiratuta, urgentzia badago. Agian, mendebaldean, ikusten ez duguna, zeren, hor ja kolapsoa badago. Eta hor, aipatu nahi dut, Gloria Baigorrotegi txiletar lagunak planteatu zuen gure konferentzi baten duela hilabete batzuk, nola iparraldean mundu kapitalistan mugitzen ari diren ekologista berriak gazteak, Fridays for Future eta Extinction Rebellion, horiek kolapsoaren ikuspegi hori planteatzen dute, baina hegoaldeko Txile edo Brasileko gaztek jadanik kolapsoan barruan daude. Hau da, Maputzek ez dute duela 500 urte daramatzate atzean bere kolapsoa. Orduan, beste ideia oso importante bat Janainak planteatu duena, transizioa, ere bai Amaiak esandakoa, transizioa ez da izango paketsua. Violentziaz beteriko transizioa daukagu, gertatzen ari dana, eta beste alde batetik beste ideia oso importante bat. Transizioa ez da aukera bat, gertatzen ari da. Problema da nola bideratzen dugun transizio hori. Transizio energetikoa ezinbestekoa da, baina nola izango da justua, izango da demokratikoa, izango da nolakoa izango da. Eta bukatzen behar dut Danielekin. Danielek politologoa irlandarra den moduan planteatu ditu krisi multipolar honek dituen ikuspegi hori politiko instituzionalak. Gaurko ditugun instituzio demokratiko politiko hauek ez dute ematen nolabait erantzun egoki bat jarraitzen baldin badute nolabait berak aipatu du Margaret Thatcher eta Ronald Reagan 80. hamarkadan markatutako eurek deitzen zuten demokraziarako kruzada hori, ez neoliberalismoaren kruzada hori nun merkatuei ematen zaie gure arazo guztiei arazoak konpontzeko gakoa edo giltza, ez? Norabide aldaketa bat behar dugu, norabide aldaketa horretan Danielek esan du nolabait intersekzionala izan behar dela, eta hori da nolabait feminismotik jaso dugun beste konzeptu importante bat, eta ni bukatu nahi nuke nolabait planteatzen, bai islariei eta bai euren etxeetan, euren ordenagailuetatik saioa ikusten ari garen guzti horiei zuzendu nahi diet nolabait galdera batzuk, ez? Adibidez, denok daukagu, ikuspegi feminista, ekofeminista batetik, edo ikuspegi sozialista batetik, edo ikuspegi nolabait ekologistetatik ere bai, ikusten dugu nolabait begirade desberdinen batuketa edo zaretu behar hori, hau da, nola egiten da hori, nola ze pausuak eman behar ditugu, nolabait begirada diferente horiek ehuntzeko, zaretzeko, biltzeko. Eta gero, bebai planteatuko nuke, behar dugu bai diskursuak, bai analiziak, bai konzeptuak integratu horretan gaude, ekofeminismo sozialista, horretatik mugitzen ari diren indarrak gero eta interesgarriagoa dira, baina nola eragin instituzio politikoetan, hau da, ze bideak ditugu nolabait gure mezuaz aparte, gure konzeptualizazio berriaz aparte, eragin hori baikorra positiboak aurrerakoiak emateko nolabait gure instituzio politikoetan. Nik bi galdera horiek planteatu nahi nituzke eta eskerrik asko hitza emategatik. Muchas gracias, Iñaki. Vamos a hacer una ronda de respuestas. Eskerrik asko, Iñaki, orain izlariek erantzungo dute eta bien bitartean
galderak txatean egin ditzakezue, pantailaren eskuin aldean ikusten duzuela, uste dut. Ondo baderituzue, galderak egin bitartean, berak planteatutako galderekin, Iñaki planteatutakoen hasiko gara, Amaiari emango diogu hitza lehenik eta behin. Bai, ni prest nago entzuten diazue. Bai, primeran. Ez dira galdera makalak Iñakik egin dituenak, baina agian lehenik eta behin begira den elkarketa eta uztartze horretan, nola egin dezakegu? Ez dakit, baina uste dut badaudela bi elementu sakon, batetik. Onartzea privilegioa ez dagoela bakarrik kanpoan. Ez direla soilik presio talde handi horiek oso argi bere gain hartzen baitituzte, Damianek aipatzen zituen onura horiek, baizik eta askoz ere gauza zabalduagoa dela ulertzea, gure egunerokotasunean dagoela ulertzea, gure bizimodu zehatzetan, beraz hor, ariketa sakon bat egin behar dugu, eta gai izan bargara privilegio horiek ikusteko eta desmuntatzeko, ez maila handi eta sistemikoan, baizik eta haien erreprodukzio konstantean. Nik aipatu dut denboren metaketa desberdin hori, aipatu dut ere nola indarkeria handi horiek korporatiboek ingurumenekoek eragiten dituzten indarkeria klasista, patriarkala, razistak egunerakotasunean. Hor, begiradak elkartzen baditugu, berrikusi egin behar ditugu gure bizimodu zehatzak, gure egunerokotasuna berrikusi behar dugu. Hori lehenik eta behin. Bigarrenik, uste dut oso beharrezkoa dela egia handi horien eta erantzun handi horien politikatik atera behar gara. Horretara bideratzen gaitu nagusi den ereduak. Zalantzaren, kutsaduraren, dezentramenduaren politikara mugitu behar gara. Eta apustu handia egin beharko genuke egiten dugun urrats bakoitzean bizitza benetan zaintzeko. Hau da, politika handia sor dadila mikropolitikatik, eta ez ditzagun ulertu bi horiek disoziatuta dauden bi elementu gisa. Ez dakit ulertu zaidan, baina ez naiz gehiago luzatuko horretan. Bigarren galderari buruz. Galdera hori egiten diogu gure buruari, eta nik esango nuke eragiteko ahalmen handia dugula gertuko erakundeetan, erakunde txikietan, eta gu proposatzen duguna, nola egin aurre trantsizio ekologikoari, ekonomikoari, nola baita esatearren, nola hori lotuta dagoen ere trantsizio politiko batekin. Zalantzan jarri behar ditugu, gaur egun ditugun egitura politikoak, gure trantsizio horizontean ez dira sartzen, estatu nazioak, Europar batasuna, beraz, nola kudeatu gaur egun ditugun egitura politikoak horietaz harago joateko. Hori niretzat trantsizioaren logika bat da ere, eta nola eraiki demokrazia prozesu zuzenagoak, gertuagokoak, ez baldin bagara Europan jartzen planteamendu hauekin, ez dugu lortuko Europako Parlamentua bozkatzea benetan aldaketa erradikal baten aldeko proposamenik. Ez naiz gehiago luzatuko, hor utziko du momentuz. Eskerrik asko, Amaia, Janaina, zu jarraitu nahi duzu? Bai. Nik Amaiarekin solas egin nahiko nuke, ez da, bera mikro eta makropolitika aipatu ditu oraintxe, eta hor, badago ere irakurketa bat, zeinan arabera hitz egiten den politika handi eta txiki horretaz, eta izan ere, oso garrantzitsua da, gure burua politika txiki edo mikropolitika horrengatik eramaten ez uztea. Badakitzuk esan duzuna ez dijoala hildo horretatik. Baina zer da karguarekiko borroka? Zer dira arrotasun txiki horiek?
eragiten dutenak gure erakunde, gure tresna politikoek indarrirautzaile galtzea. Gogoan izan behar dugu politika handi hori. Ez soilik gure eskualdea, gure herrialdea. Kontuan izan behar dugu zer da nahi duguna gure mundu amaiera horretarako. Gustatu zait kontzeptu hori. Nolakoa nahi dugu mundu amaiera? Eta erakundei dagokienez ere, adibidez Brasilen batzuetan elikagaia banatzeko kanpainak egiten dira. Eta badago irudi oso bitxi bat esaten duena, gose duenak presa du. Pentsatzen badugu borroka iraultzaile horretan, nahi dugun horizonte horretan, ezin ditugu ahaztu gure berehalako behar horiek, gizakiok ditugunak. Eta pentsatu behar dugu hemen eta orain, eta aldi berean etorkizunerako iraultza horretarako estrategia pentsatu beharko ditugu. Eta hor erakundek zeresan handia dute. Udala izatea, aldundiaren kontrola izatea, eta babes horiekin baliabide publikoetarako sarbidea izatea, publiko baita, gurea da. Eta jendeak erabili behar izango luke beralako behar hori erantzuteko, baina mugatu gabe soilik berehalakotasun horretara. Ezin dugu ahaztu, etorkizuna hor dagoela. Eta garrantzitsua da ere klaseen borrokari buruz, pentsatzen dugunan gure helburua da klaseak desagertzea. Utziko dio existitzeari adibidez langile klaseak, beste nolabaiteko antolaketa soziopolitiko ekonomikoa izango dugu, klaseak desagertuko dira. Baina borroka antikolonial, antipatriarkalean pentsatzen dugunean, hor dauden subjektuak ez dira desagertuko, beraz. Zein tresnarekin egingo dugu aurrera privilegioak murrizteko? Eskubideak guztionak izan daitezen, hori kolektiboa izan behar da. Eta hor adibidez, zeregin garrantzitsua dute, hainbat mugimenduk, eta gure kasuan, gizon talde batzuk, zeinak sendotzen ari diren BBVaren papel horretan. Eta ikusten ari dira, nola indartzen ari diren. Badirudi estatu batuetan agian aldaketa gertatuko direla, baina Brasilen Bolsonaro dela eta erakundeen boterea dela eta, esoilik eremu ikusgarri horretan, baizik eta baita ere funtzionarioaren maila batzuetan, sistema judizialaren maila batzuetan, opresio horiek indartzen ari dira, hierarkiak, privilegioak indartzen ari dira. Eta horiei kolektiboki egin behar diegu aurre. Baina baita ere, nahi pertsonal batekin, guk geuk gure privilegioak atzera uzteko borondate horrekin. Hitza hemen utziko dut, eskerrik asko. Eskerrik asko berriro ere, Janaina, Damienekin ametuko dugu lehenengo erronda hau. Bai, eskerrik asko. Orain ondo entzuten didazuen, saiatuko naiz galderei erantzuten. Uste dut oso garrantzitsua dela perspektibak elkartzea. Dos cositas, sí. Denok ditugulako gure bizipenak, gure bizipen pertsonala, baina konektatutako borrokak ditugu. Eta horregatik ikuspegiak elkartu behar ditugu, gure esperientziak elkartu behar ditugu, gure borrokak elkartu behar ditugu. Esango nuke, elkartasunaren adibide bat dugula, mehatzaetako langileetan, Galesen, Ingalaterran, langile horiek elkartasun handia jaso zuten grebetan zehar, eta baita ere, hor daukagu, LGTBIQ mugimendua,
aurrerago ere elkartasun handia jaso izan duena. Galesen Ingalaterran, esan bezala, meategietako langileekin elkartasun handia egon zen. Haiek arazo handiak izan zituzten. Eta arazo handiak izan zituzten eta gainera izan zen oso arazo handia. Eta indarrak bildu egin ziren. Benetan une bakana izan zen Erresuma Batuaren historian. Beraz, zertara noa, komunean duguna bilatu behar dugu. Eta hain zuzen ere hemen gaude gaur. Horregatik ari gara lanean egunero, ez da? Baita ere, Irlandan baditugu gure bizipen propioak, baina gure esperientzian oinarrituta da hain zuzen ere elkartasuna senti dezakegula beste herrialde batzuekiko eta feminismoari dagokionez ere, nik uste laguntzen digula ulertzeko zeintzu diren gai zabalen horiek gure aurrean daudenak, baina ez ditugunak bestela ikusten. Ez dugu ikusten arazoa zuhaitz bakarra izango balitz bezala. Ulertzen dugu elkarren artean lotutako sistema bat dugula, hainbat zuhaitzez osatutakoa. Eta ikuspegi hori oso garrantzitsua da. Eta ingurumen justizia hitz egiten dugunean edo justizia klimatikoaz, beti hitz egiten dugu ikuspegi antiimperialistaz. Eta guk arreta gauza oso sinpletan jartzen dugu pertsonen bizi moduan, eta gauza sinpleago horiek erabiltzen ditugu hain zuzen ere gai konplexuagoak, zabalagoak azaltzeko. Eta guk ere, hor, gurea erantzten dugu. Gehitu egiten dugu guk egiten duguna imperialismoa garaitu behar dugulako. Aldaketa positibo hau gauzatu ahal izateko. Baina egia da, batzuetan ez da gauza erraza, ehuntze hori egitea. Baina derrigorrez egin beharko dugu, etorkizunean horrela lan egin beharko dugu, elkartasunean oinarrituz. Eta erakundei dagokienez egia da zeregin garrantzitsua dela haiena trantsizio honetan, eta egia da ere bakoitzak opresio modu batzuk ikusten dituela bere egunerokotasunean eta horien aurka egin behar dugula. Eta egia da Europako Legebiltzarrak ez du aldaketa drastikorik erradikalik bultzatuko. Gaur egun dagoen bezala, hori ez da gertatuko. Ez nuke esango, Europako Legebiltzarra izango denik hain zuzen ere, aldaketa horretarako bidea. Komunitateekin hitz egin behar dugu, komunitate mailan antolatu behar gara, sindikatuekin, aldugun guztiekin hitz egin behar dugu eta antolatu. Eta aldugun guztia egin behar dugu, baita ere erakundeen barruan entzun gaitzaten, gure ahotsak entzun ditzaten. Eta garaipen txiki batzuk baditugu. Txikiak izan arren, garaipenak dira. Beraz, horiek hor ditugu. Eta borrokatzen jarraitu behar dugu. Garaipen txiki horiek gero eta gehiago baldin badira babes handiagoa lortuko dugulako ingurumenarentzat eta jendearentzat. Eskerrik asko, Damien, ari gara lehenengo panelaren amaierara iristen, galderarentzako tarte bat dugu orain, beraz inork beste galderaren bat du, eztabaidaren bat planteatu nahi badu, oraindik garaiz zabiltzate txatean idazteko. Lehenengo galdera Gurutznerena Janainarentzat eta berak zera planteatzen du. Berriro heltzen dio Janainak esandakoari. Nola ateratzen garen defendatzera berriro esplotagaitzaten. Baina esaten du, baina zer geratzen zaigu, ez badugu lana defendatzen krisian sakon honetan, berak galdetzen du nola lurreratu, nola ekarri ona esan den guztia, errebindikazio zehatzak izan daitezen gure mobilizazioetan erabiltzeko eta baita ere alderdi politikoi planteatzeko.
Bai, eskerrik asko, hain zuzen ere, hori da guk trantsizioan pentsatzen dugunean dugun kontraesan nagusietako bat. Guk nekazari gisa pentsatzen dugunean trantsizio agroekologikoa egin behar dugula, produkzio intentsibo batetik, agrotoxiko, pozoi, hazi transgeniko asko dituzten nekazaritza modutik beste batera iregateko, batzuetan produktibitateak behera egiten du. 3 urtez, 4 urtez, 5 urtez, trantsizio badago, gero emaitza onak lortu arte. Beherakada hori dagoenean estresa izango dugu, eta benetan sinetsita egon behar gara gu hartzen ari garen bide politikoari dagokionez. Seguru egon behar gara trantsizioa ez delako inoiz baketsua. Beraz, pentsatzen badugu gu ari garela esplotatuak izateko eskubidea defendatzen, orduan ulertu beharko dugu hori dela guk gure proiektu politikoari dagokionez, epe luzekoari dagokionez dugun kontraesan bat izango dela. Borroka taktiko bat egiteko ulertu behar dugu urratsak eman beharko ditugula. Ulertzeko nola antolatu gure bizitzan produkzioa. Nola bermatu gure beharrak bizitzeko behar ditugunak produkzio esplotazio kapitalistaren gurpiletik kanpo. Adibidez, ikusi ditut kasu batzuk eta seguru denok ikusi ditugula mundu osoan zehar. Nola lantegi kapitalista batek mehatxatzen du, iztearekin, produkzioa beste leku batera eramango duelako, edo soldatak igo dituztelako, edo gehiago esplotatu behar dutelako, hor, borrokat egin daiteke esplotazioa mantentzeko, edo lantegi hori har daiteke, eta bihur daiteke langileen jabetza. Eta zentzu horretan urratsak eman daitezke gure proiektu politikoan independentzia lantzeko, baita ere eremu ekonomikoan, baina hori da berehala dugun kontraesan bat, gogoan izan behar duguna jakiteko nola pentsatu, nola irudikatu egoera gainditzeko irtenbide posibleak. Zein zen bigarren galdera nola indartu hori kaleetan, hori zen? Bai, nola planteatu eskaera zehatzak. Hemen esan den guztia eta trantsizioaren paradigma hori guztia, abstraktuagoa dena, nola gauzatu erreimindikazioetan. Ba, adibidez, Espainiar estatuan, Gustavo Dutch beren datuen arabera, lurraren 87% komatxoen artean desokupatuta dago. 3%, hiriekin, hiri okupazioekin beteta dago. 87% ez dakigu zertarako erabiltzen den. Nork erabakitzen du zer egiten den lur sail horiekin. Lur sailak ezin dira produzitu, lurra ezin da produzitu, dagoena dago. Eta ez dago subiranotasunik erabakitzeko, jakiteko, informazioa izateko. Ez dakigu, hemengoentzat janaria produzitzen duen, esportatzeko produktuak egiten dituen, edo rote dagoen, nobleziako pertsona batzuei etekinak emateko. Nork erabakitzen du zer egiten den lur horrekin? Galdera horiek hor jarri behar ditugu, mahai gainean. Jabetza pribatua, zer egiten den produkzio bitartekoekin, norena da lurralde hori, norena dira iturri horiek, ur hori. Zergatik ez da unibertsala osasungintza, zergatik ez da doakoa hezkuntza publikoa izan arren. Zergatik behar dugu beka sistema bat jende asko hezkuntza eskubidetik kanpo utziko duena. Borroka horiek ezinbesteko urratsak dira norabide horretan. Pentsatzeko gizarte libre, justu eta berdintasunezko batean. Desberdintasunak errespetatuko dituen gizarte batean. Nola pentsatuko dugu askatasunaren erreinua? Horretarako galdera horiek egin behar ditugu. Eta niretzat erronka interesgarri bat izan zen, gaztek egindako okupazio bat, ez du gogoratzen zein hiritan izan zen, Efes hasitako leku batean izan zen. Okupatu zuten, abandonatuta zegoen herri bat,
eta bota zituzten, eta horre eztabaida oso interesgarria sartzen den. Eta baitu, hemen daukat Errekale hor, hemen daukazuena Araban. Nola dago espazioaren okupazio hori? Beraz, eztabaida horiek jartzen dituzte agerian, espazioaren erabileraren ingurukoak, espazio komuna, espazio publikoa, nola erabili. Hori eztabaida oso garrantzitsua da. Eta amaituko dut, elikagaien ekoizpenari dagokionez, zer egin hirien inguruko leku horiekin, edo hirietan barruan dugun lur horrekin. Elikagaiak erabiltzeko baliatu dezakegu, baratzeak jarri ditzakegu, komunitateetan, udalaren lurretan, ikastetxeetan, nor kudeatuko du, nor banatuko du janari hori. Sekulako goze uholdea datorkigu pandemia honekin lotuta. Eta horretarako berehala hartu behar ditugu horrelako ekintzak. Zalantzan jarri behar dugu nor kudeatzen eta erabiltzen duen espazio publikoa, baina baita ere nor kudeatzen eta erabiltzen dituen privatizatuta dauden produkzio baliabideak. Lurraldearen antolaketarekin lotuta, Oierrek galdera bat egiten dio Amaiari. Berak esaten du, ereduaren eraldaketaz, birkokapenaz hitz egin dela, eta berak esaten du, baina nola antolatu lurraldeka, hirien turistifikazioaren ereduan bizi bagara, kontsumoan oinarritutako eredu batean, zeinetan lehenengo sektorea ia desagertu egin den, eta bigarrena ere gero eta txikiagoa den. Amaia, ezakit zerbait esan dezakezun, honi buruz? Tira, nik nire ikuspegia eman dezaket, baina nik ez dut gakorik emango. Kontuan izan behar dugu eztabaida oso konplexua dela eta inork ez duela erantzunik. Uste du zoragarri izango litzatekela Oierri entzutea berak zer uste duen. Eta pixka bat lotuko dut ere nire erantzuna horreko galderarekin. Nik esango nuke eraldaketaren horizonte hori eta berehalako beharren erantzunean oinarritutako mugimendu hori uztartzea ezinbestekoa da, janainak esaten zuen bezala, baina beti gogoan izan da norantz goazen, enplegua, soldatapeko lana. Bizitza komunaren erreprodukzio bide izan beharko liratekeen horietan, privatizatuta dauden horietan, kapitalaren metaketarako balio duten horretan, gure helburua ez da izan behar lan egiteko modu alienatu hau. Baina, pentsatzen badugu soilik enpleguaren beharran, orduan edozein enplegu mota irudituko zaigu ongi edo are okerrago. Balorazio sistema patriarkal, kolonialista, kapitalista baten arabera baloratutako lanak nahi izango ditugu. Bizitza kontuan hartzen ez duen balorazio sistema baten arabera balio handiagoa duten lanak nahiko ditugu. Beraz, izan dezagun gaur egungo testuingurua kontuan, baina kontuan izan dezagun zer ogibide, zer enplegu behar ditugun, eta hor beharrezkoak direnak sartu beharko dira benetan, berrare aldaketa handi bat egin behar dugu gure matrize produktiboari dagokionez, sektore batzuk hazi egin behar dira. Lehenengo sektorea, besteak beste janainak behin baino gehiagotan esan digu. Aliziak ere ekonomiaren sektorizazioa aipatu du. Ni ez nago ados soilik horrekin. Nik uste kontuan izan behar dugula, zer zerbitzu ez hitz egin behar dugun. Uste dut beraz zerbizifikazioa aipatu duela. Eta nik planteatuko nuke zein zerbitzutaz ari garen. Mendetasunetarako zerbitzuek hazi egin behar dute. Turismoarekin lotutakoek adibidez murriztu egin beharko lirakete. Beraz, birkonbertsioa sakonean gertatu behar da, produkzio egitura guztian. Eta hor, berregokitu egin beharko ditugu produkzio matrizaren logikak, ezin dira izan jabetza pribatuarenak, ezin dira izan produkzio bitarteko privatizatuenak. Beharko ditugu baliabide komunak bizitza birsor dadin, borrokatu beharko dugu sozialki beharrezkoa den lanpostu baten alde,
baina baita ere lanpostu hori ez dadin gertatu enpresa kapitalista baten esparruan, baizik eta bestelako produkzio egituren barruan. Beraz, nora heldu berehalakoa den horri, adreiluan, masen turismoan oinarritutako eredu batean, hor, onartu beharko dugu, janeinak epatu duen estres eta ziurgabetasun maila handi hori. Argi daukaguna da, bigarren sektorea eraldatu egin behar dela, ezin dela izan, kontrolatzen ez dugun teknologian oinarritutako industria handi hori, ez baitago gainera egunerokotasunaren zerbitzura jarrita, beraz agian manufakturatik gertuago dagoen sektore bat beharko dugu. Hori guztion artean pentsatu beharko dugu eta urratsak eman beharko ditugu. Moztuko dut badakidalako denbora gutxi dugula, barkatu luzatu naiz. Eskerrik asko, Amaia. Pixka bat lurreratu dugu, ezta? Eta amaitzeko Iñakiri emango diot hitza. Bueno, nire aldetik nolabait azpimarratu nahi nituzke hiru puntu nire ustez oso importanteak. Lehenengoa da oso egoera konplexuan gaude, bizigaren jendartea oso konplexua da, baina gogoratu Amaiak planteutako asimetria. Hau da, ez gaude egoera berezia, eta horri lotuta dago bigarren puntuarekin, hau da, privilegioen nolabait Janainak planteatu duen privilegioen bukaera, ez? Hau da, guk adibidez mugimendu ekologistatik ikusten dugu, zen olako erasoak, zen olako erailketak ari diren gertatzen, nolabait Latinoamerikan, Afrikan, Asian, egunero, ekialdean ere bai, Europan, nolabait lurra eta bizitza defendatzen duten horien kontra. Ekozidioak ari dira gertatzen egunero, ez? Eta hori ez da, zorionez ez da gure artean gertatzen, baina hori munduan gertatzen ari da. Eta privilegioen bukaera esaten dugunean, ari gara esaten pandemia egoera hontan, berriz erasoak datozela, nolabait, pobrezia energetika dauden pertsonen familien kontra, edo etxe desauzioak ezartzen ari direla, edo nolabait okupazio mugimenduen kontra, eta bar. Eta hirugarren puntua azpimarratu nahi nukena da nolabait transizioa badator, gertatzen ari da, baina transizio hori justua, duina izan behar du. Eta horrek esan nahi du, eta hemen aipatu da lehen Petronorrek edo Repsoleko kasua, hor ikusi dugu duela 10 urte asmatu zuten, industria, galberan doan industria horrek, hori, koke planta bat, inbertsio izugarria, 850 milioi euro, eta horrek ez du, eta orain urrengo saltoa da, urrengo asmatzen da, hidrogeno berdearen, horre ikusten dugu, Euskal Herrian dagoen enpresa kutsatzailena, baina importante horre 1000 lagun lan egiten dute iaia egunero, hori ikutara baldin badoa, ezin dugu beste aldera begira, nolabait urtenbide bat behartu behar dugu langile hoientzat. Orduan, tranzizioa badoa, baina tranzizio horren galtzaileak ezin dira bakarrik langileak izan. Orduan, tranzizio hori justua izan behar du. Asimetriko da egoera guztiz, beste alde batetik privilegioen bukaera ezinbestekoa da, eta gure buruari begiratu behar diegu, eta beste alde batetik, pentsatzen dut, tranzizio horren dinamikan justizia, ingurumen justizia eta justizia soziala lehenengo hilaran ipini behar dugula. Eskerrik asko, Iñaki. Bueno, y ahora sí ya tenemos que ir cerrando este... Eskerrik asko, Iñaki, eta orain bigarren panelarekin amaituko dugu, arratsaldean jarraituko dugu eztabaidan, beste bi panel izango ditugu, politika klimatikoei buruz, hirugarren panela arratsaldeko 4 izango da, itun berdeak izango dituzte hizpide, esango dute irtenbidearen hasiera de itxaropen faltsuak ote diren, eta baita ere Europako politika klimatikoei buruz hitz egingo dugu. Animatzen zaituzte eta arratsaldeko 4 berriro konektatzera, eta amaitu horretik eskerrak eman nahi dizkiet jardunaldiak posible egin dituzten guztiei, lan teknikoa egiten ari direnei, interpreteei, parte hartzaile guztiei, hemen eta etxean egon zareten guztiei, entzuten ari zareten guztiei, eskerrik asko gurekin egoteagatik, eta eskerrik asko ere antolatzaileei gonbidapenarengatik.